Carmen Altuna Azpeitia naiz, mugimendu feministako kidea duela lau bat urte edo. Eta bueno, pixkat zergatik, ez? Zergatik nago mugimendu feministan, hasieran inklusiotik. Ni naiz pertsona bat, bueno, gaixotasun kronika daukan, orduan horren gaitik ez gaitasuna, eta ikusi nun, azkenean niretzat borroka bada inklusibitatea, ze, bueno, naiz eta zure ritmora, gai naizela edo zer gauza egiteko, ez? Eta hasieran egon herri mugimenduetan, eta gero ikusi nun, mugitzen ninduna eta sortu genuen oso talde polita auzoan momentu berean, eta ikusi nun, niretzat beharrezkoa zala, ez? Mugimendu feministan presente egotea. Borroka egun aipatzen da, ze jende, bueno, azkenean kanpotik etortzen daizuna da, aurten ez da greba, ez dute greba jarri, orduan martxoa zortik, beste egun bada? Ba ez, ez da, beste egun bat, guretzat azkenean, ba, gure egutegi guztietan, azpimarratuta dago, beltzez, eta letra larri ez ez, guretzak zortziak, martxoak zortzi bai da egun garrantzitsu bat, eta pixka nahi genuen berriro sustatu borroka eguna dela. Egunero gauden bezala horratzean ematen eta ematen, ba, gaur ere kaleak hartuko ditugula, gaur ere kexatu egingo gerala hemen dagoen sistemaz eta gizarte ereduaz, kexatuko gera soldata arrakalaz, garbitzaileen egoera azkenean nola gaude. Bai. Niretzat pertsonarki antolakuntza esaten dugun ere da hori, atzeko lana, eta asko hori, jarduna ditan ere aterazan gai bat izan zala, azkenean ez gaudela saretuta. Azkenean, zure irian edo herrian, nik uste ditzen, izaletazkizula erronka batzuk, baina gero Euskal Herri mailan ere badauzkagu. Eta denei heltzea eta denek modu berdinean, azkenean leku guztietan ez daude indar berdinak, taldeak ere modu ezberdinetan antolatu dira, generazio ezberdinak, azkenean ere ez dizu laguntzen denak izatea adin tarte berdinekoa, azkenean ikuspuntu batetik hitz egiten dugu. Ez du balio denak arraza berdinekoak edo azkenean beti izaten duguna, ez? Klase erdia, denak ikasketekin. Baina nik uste denbora kontua dela. Azkenean brigadak egiteko, antolatzeko protokolo bat, darituzunatzeko bilera guzti horiek, nor dauka denbora? Nik edut uste generazio guztietan daudela emakumeak sinisten dutela eta aldaketa bat behar dela eta pozten direla errevoluzio hau eman delako, ez? Baina oraindik etxean azkazun eginkizunak asko tiratzen dut. Keixo. Ba, Flo naiz, Flo Rodriguez, DAF-etik, Donostiako Asamblada Feministatik. Osa, ni hiru urte dara matzat martxoak zortzia prestatzeko asambladan da hori dana. Aurten ikusiet talde ezberdinetako jendia etorri dela eta jendia presegola antolatzeko eta dana. Auzoak, adin ezberdinetakoak, kolektibo ezberdinetakoak. Gu beti bildu gara euskararekin, eta urte baina baritu genuen hori, bazegoen aldo bilera batzutan igual geundela kopuru berdina. Orduan, xuxurlariekin egin dugu asko lan, orduan zu kontatzen zenun zerbait, eta gero hori, itzuli bat zenion ondoko ari, gero dakiz zer. Nik uste jende animatuta etortzen bada eta gogokin, hizkuntza ezin da muga bat izan. Eta era berean errespetatu behar duzu guk erabaki hori hartu izana, batzutan hori ere gertatzen dela ezetz. Ez dela onartzen. Niretzat, nire generoan, nire gorputzan bezala, nire hizkuntzak ere, niretzat, pixu handia dauka. Ez dugu feminismo neolibere behar batean sinisten, edo dena bakoitzak sinisten du bezala berdintasun bat. Azkenean da, izetatik ekintzara, ez? Antifaxista dena, antiarrazista, antikapazitista, azkenean borroka asko dago,
eta azkenean feminismoa ba denak, ez? Nik uste orain bertan gure gizartean dauden borroka guztiak transversalki lantzen ditu, hartzen dituela eta ez direla kontziente. Azkenean orain soldataz esaten dugu minimoa, soldata minimoa jasotzen duen gehiengoa emakumea da. Zaintza lanak. Ez da, lehen urtetik ona, zaintza lanak ez dira aldatu. Ze begira nola dagoen, orain garbitzaileen egoera, nola dagoen EHko garbitzaileena, lehen urtean izan zen ere etxeko langileena, eta azkenean jarraitzen dugu, orain ere, hainbeste orain virus gaixotasun, ama izango da ere etxean dagoena zaintzen. Aurari zerbait gertatzen zaio, eta lehendik amari deitzen zaio, rolak oso barreratuta dauzkagu gure gizartean. Eta azkenean horrekin modu batean edo beste ere hautsi egin behar da. Igual aurten egon gehala ba, feminismo radikal baten alde eta azerre gaudela eta hori dana ba, jendia igual beldurra ga o ez dakit ze nola esan baino dago en plan de igual hori ez baino bueno hiltzen ari gaituzte osea que erantzuna beti radikala izan behar da. Igual bai feminismo liberalatik etortzen dianak, en plan de, bai feminismoa gora, baino ez, baino hori da gure gaudenan lanketa o ba, formazioa eta esplikatzia eta dana gauzak horrela daude, gauzak aldatu behar ditugu, eta gauzak egin behar dira, eta horrela izan behar da, porque sistema honek ez du funtzionatzen, osage. Feminista izatea egunero egitea, eta bai, nekea da, ni kristo nekatuta nago, baina bueno, egon behar naiz, eta egon behar geha, eta ni egon behar naiz gaur bihar beste bat egongo da, osage. Mugimendu feminista ez da martxoak 8 eta listo. Azkenean, mugimendu feministan gaudenak lanean behintzat urte osoko zerbait da. Borroka eguna gaur jartzen dugu, baina atzo ere bazen eta bihar ere izango da.